Bueno, Eder Aurre, hementxe gaude, Bilbon, zu Portugaletekoa zara, ez? Bai. 26 urte, oso gaztea, eta diseinatzailea. Nola hasi zinen mundu horretan? Ba, bueno, betidanik oihalak eta arropa gustatzen zitzaidan, baina nik uste dut tradizioan nire amama Doloresetik dator. Bera josten zuen, izugarrizko arropak egiten zituen, eta gainera arropa horiek nik gaur egun ikusi egin ditut. Eta nik, adibide bat esateko, nik uste dut bertatik etortzen zait pasio hori. Amama Doloresengatik. Bai. Eta zure etxean hori asko biziko dabe, bai? Jostunen mundua, amak eta denok, ez? Ez bereziki, batez ere nire amama Dolores, nire ama arropak erosten ditu eta asko gustatzen zaio aldizkariak, modako aldizkariak ikustea eta irakurtzea, baina berak esaten duen bezala ez du ez da botoi bat josten, zaio gustatzen ez, eta nire aita eta nire naia ere ez. Eta orduan esango dugu, txikitatik argi eduki duzula zuk diseinatzailea edo jostuna izan nahi duzula edo? Beno, buruan izan dut, baina bai arkitektura eta barruko diseinatzailea, adibidez mobilarioa egiteko eta horrelako gauzak bai asko eskaparatismoa, bai, baina dena diseinuarekin lotuta. Eta noiz esan zendun, ama bai, nik ikasi nahi dut, moda diseinatzailea izan nahi dut? Ba, batxilleratu artistikoa amaitu nuenean, hartu behar nuen profesio bat, eta orduan jesarri nintzen, pentsa egin nuen, eta esan nuen, probatuko dut, ia hau nire mundua den. Eta bai, nire mundua da, ez dago inolako dudarik, argi eta garbi daukat, hau nire pasioa da. Ze arkitektura bai esan duzu asko gustatzen zaizula, oso lotuta daude, ez da? Arkitektura eta moda diseinua? Bai, nik uste dut arkitekto lagunak daukat, eta patroi bat ikusten dutenean, adibidez, esaten dute oso erlazionatuta dagoela, azken finean, struktura bat eta forma bat eta volumen bat egiten dugu paperarekin, orduan edo oihalekin edo ladrilloekin, orduan nik uste dut erlazionatuta dagoela. Ikasi zenuen moda diseinua eta bapatean Krea Moda. Dala hemen egiten da nolako lehiaketa bat, ez? Eta non aurkezten zareten diseinatzaile berriak edo hasi berriak edo bukatu berriak. Nola izan zen zu han egon zinen eta gainera irabazi egin zenuen? Bai, niretzat Krea Moda lehiaketa bereziena da. Niretzat izan da benetako trampolina. Mundu honetan burua sartzeko. Ez da mundu erraza, baina horrelako lehiaketat asko laguntzen ditu. Nigo goratzen zenean egon nintzen epaile. Bai. 2015an izan zen, izan leike. Goratzen eta oso argi egon zen, zure diseinuak urten zueten, zuk irabazi behar zenuela. Oso, baina izugarri igartzen zen, batzuko beak zirela, beste batzu baino. Eta bai. Eta Krea Modatik ero zer, gaur egun zure marka propioa daukazu? Bai. Ez? Bai, lan egin Krea Modara apuntatu edo bai lehiaketan sartu nintzenean, lagan lan egiten nuen diseinatzaile. Laga da firma bat, ez? Marka bat. Bai, lan egiten nuen diseinatzaile bezala, baina nik barruan edo buruan neukan koskilleoa edo ez negoen oso eroso bertan lan egiten sormena igual. Bai, nire burua beste aldetik joan nahi zuen eta orduan nire marka propioa egin nuen. Eta hemen nago. Ez da erreza marka propioa egitea gaur egun? Ez da bat erreza, gainera hemen Bilbon ez da leku bat donde ez dago industria oso haundia, orduan hori komplikatzen du prozesua. Esan duzu ez dagoela industria oso haundia. Behar bada gaur egun multinazionalak eta abar sartu direlako, edo denda handi horiek, erropa oso merkeak, eta, pizka globalizatu dalako moda, ez? Bai, alde batetik bai, baina Bilbon izan dugu estilo asko, industria ez dugu izan industria oso handirik,
Euki ditugu denda oso berosi, oso onak lehenengo firmak, baina ez daukagu industria bat, adibidez Barcelona bezala, lantegiak, produzio handiak egiteko. Orduan, hori guretzat, gaur egun diseinatzaile berrientzat oso komplikatua da, kolekzio bat dendetan edo kalean jartzeko. Hori da problema handiena. Eta zu daukazu zure firma, eta horre egiten duzu, esango preta-porter da, jende normalak, eguneroko erropat. Bai. Gero daukazu neurrira egiten duzu bebai, eta parte pasarelak bebai. Baina eske guzti hori, prozesu osoa, erropa, jantzi bakoitzarena, zuk bakarrik egiten duzu. Hori da, atelierrean ni bakarrik nago, ni naiz atelierraren burua, eta prozesu guzti hori esan dituzunak nik egiten ditut. Eta nola ematen dizu denbora? Lan asko egiten, ez dago beste erantzunik, azken finean nik uste dut gauza bat nahi duzunean lan egiten duzu, gainera lan gogor eta esfuertzo askorekin, eta azkenean prozesu guztia ondo ateratzen da. Nolako arropa egiten duzu egunerorako? Esan duzun bezala, eguneroko arropa oso komertziala da, sudaderak, parkak, jakak bereziak, baina eguneroko lan egiteko jantziak dira, hori da. Gero pasarelako kolekzioa bereziagoa da, askoz bereziagoa, batez ere oihalak, sedak, oihal bereziak eta kalitatezkoak dira. Orduan, ez dira eguneroko arropak. Eta gero beste sekzioa edo neurriko jantziak, adibidez zure arreba edo zure anaia ezkontzen bada, neurrira egiten dizut jantzia. Eta neurrira egiten duzu zen jantziak, ze egiten duzu pertsonaren arabera edo ja abiatzen zara lehen daukozun diseinuaren batetik edo? Ez, pertsona horretarako diseinatzen da, konkretuki pertsona horretarako. Gainera, prozesuaren zita edo momentu garrantzitsuena batez ere da lehenengo elkarrizketa. Bertan emakumea edo pertsona azaltzen dit gutxi gora bera nola nahi duen jantzia edo nondik nahi duen. Azkenean prozesu bat lehenengo elkarrizketa egin behar diozu pertsonari, ezagutu nolakoa den, zer gustatzen zaion, zertarako dan. Hori da. Eta gero hasten zara patroia egiten. Eguneko ezkontza bat den, edo gaueko ezkontza bat denik, jakin behar duzu informazio guztia, ia horiak gustatzen zaion, edo ze kolorea, ze forma, estua, edo gorputzaren arabera, jakiteko. Azkenean prozesu nik esaten dudan bezala, ez da jantzi bat, benetan jantzi bat da momentu konkretu baterako, baina prozesu bat da. Eta hori bizitzean ikuste dut politxa dela eta garrantzitsua gainera jakiteko nola funtzionatzen duen mundu hau. Azkenean jantzi bakoitza esan dezakegu ia artelan bat dela, Bai, bakarrik dago bat munduan horrelako jantzi. Eta zenbat tardatzen duzu jantzi bakoitza egiten, prozesu osoa? Adibidez, bihar bertan, 6 pertsona etortzen bazaizkizu eta datorren hilabetean daukagu eskontza eta ni bebait, zu bakarrik egonda, zelan ematen dizu denbora egiteko, zenbat tardatzen duzu? Depende jantzia, depende prozesua eta nolako jantzia nahi duen pertsona horrek. Gure mundua denbora oso preziatua da, ez daukagulako denbora asko, baina gutxi gora bera hilabete terdi, 2 hilabete prozesu osoa egiteko, baina inolako presari barik. Baina esate baterako, aste batean jantziak egin ditut. Aste betean jantzi bat egin dezakezu? Bai. Ostras. Ostiral batean esaten dizute, azkenean eramango zuen jantzia,
ez aiola bat ere gustatzen, edo zerbait dauka ez aiola hori da, eta ditzen dizute, Eder, mesedez, jantzi bat egin zuten, bai, baina noiz da, urrengo ostiraldean, eta zuk, ama, venga, bai. Baina horrelako jendea, konfiantzazko jendea da, batez. Bezero fidelak daukazuz beti berdinak edo? Bai, badaukat. Hasi nuen adibidez jantzi batekin edo sudadera batekin, eta azkenean fidelizatu egin dira, eta gainera fidelizatu egin dira erosle bezala, baina gero bai lagunak egin dira. Ba, azkenean bezero bakitzakin denbora pasatzen duzunez, azkenean lagunda da egiten duzu, ez da? Lagun berezi gainera. Ez da erreza, hain gaztea gainera eta gaur egun olako marka bat sortzea, ez? Ez da erraza, gainera ekonomikoki batez ere da gure traba handiena, ez da bakarrik produkzioa, ez dira bakarrik oihalak, batez ere ekonomikoki, azken finean oihalak erostea, gure autonomoko kuotak ordaintzea, prozesu guzti hori, dirua da. Ez da merkea, eta gainera zu bakarrik hasten zara mundu honetan, ez daukazu inolako laguntzarik, nire kasuan, familia, baina... Karo, bezeroak egiten joan behar zara. Hori da. Nola egiten dira bezeroak? Adibidez, esan duzu pasareletan egoten zarela. Ze pasareletan egon zara? Adibidez, hemen zuk esan duzun bezala, Krea modan, bai Getxo modan, Madrilen beste bat certamen nazionala deitzen dana, gero Austrian, bai. Hori da, Austrian irabazi zenuen, ez? Bai, irabazi nuen. Ze lehiaketa da? Assembly Design Festival, bertako festivala da, aste batean egiten da, eta kalitate handiko jantziak daude. Eta zuk irabazi zenuen? Bai, super pozik. Eta hortik bezero asko, kanpoan badaukozuz bezeroak, ala gehiago dira hemengoa? Bai, gainera bertan daude bi forma badago pasarela, eta beste aldetik badago stand, nola baita. Bai, showroom bat bezala, ez? Hori da, showroom antzeko bat. Eta desfilea amaitzen denean, merkatua, hasten da, eta desfile hori ikusi duen pertsonak arropak erosten dizkizu. Erosi dezake. Bai, erosi dezake. Eta gainera, arropa asko saltzen dira. Bai, asko saldu zenun. Bertako jendea kalitatea apreziatzen du, ez du dirua hemen begiratzen dugun bezala, adibidez Alkondara bat, 100 euro edo 200 euro kostatzen badu, ez dauka inolako problemarik erosteko. Behar bada hemen hori falta zaigu, han kalitateari ematen zaio garrantzia, eta hemen ez? Eta diseinuari garrantzia asko ematen zaio, edo zerbait desberdinera ematea beraientzat garrantzitsua da. Osa hori da, azkenean pasarelak ematen dizutena da bezeroak. Bai. Bezeroa eta adibidez eskontxetan emakumeak hitz egiten dutenean edo galdetzen dutenean. Claro, ahotik ahora doana. Jose Polita, bai, ose dotore, adera horre, orduan hitzak, asko, agoz, asko egiten du, asko laguntzen du. Zenbat tardatzen duzu bai, pasarela baterako kolekzio oso bat egin behar duzu. Horre bezure denbora emango dizu. Eta aparte gero daukazu atelier, daukazu preta-porter eta bestea bai? Gutxi gora bera 3 hilabete, 4 hilabete. Kolekzioa prestatzen? Bai, kolekzioa prestatzen dudanean ez dut neurrizko jantziak egiten bestela, ez daukat zentrotzen naiz kolekzioa ateratzeko, eta hori da nire helmuga. Zertan inspiratzen zara? Nondik etortzen zaizu inspirazio edo esaten duzu? Zelan? Egia esaten badizut dena inspiratzen zaite. Igual elkarrizketa honek bai? Bai, baina adibidez, zure volumena, emangako volumena, bai, forma... Claro, a ver, nitorrenaz gaur, zandot, diseinatzaile batekin egon gonaz, pizkat berezia jarri bat. Bai, azkenean informazio guztia buruan sartzen dugu, eta gero kolekzioa egiten dudanean, guztia botatzen, dena ateratzen da, bai. Eta gutxi gora bera, 4 hilabete, 3 hilabete terdi, kolekzio normal bat, 25 lookeko kolekzioa irauten du. Eder, zein da zure ametsa? Ametzen badu daukazu? Nire lehenengo ametsa da jubilatzea, gehien gustatzen zaidan lanarekin egiten, modarekin
jubilatzea, batez ere. Gero bai daukat beste amets batzuk, adibidez, Parisen desfilatzea, edo nire denda edukitzea hemen Bilbon, baina, bueno, batek daki, Parisen desfilatzea da gehien gustatuko litzaizukena. Bai. Ederra horre, Parisen. Nire benetako ametsa hori da, baina amets hori egia bihurtzea ez da bat ere erraza. Lan asko egin behar dugu, eta baina, bueno, gaztea zara, denbora dago, espero dugu. Eta asko bidaiatzen duzu, Paris esan duzu, asko bidaiatzen duzu, zure lanagatik, nire esan azkenean inspiratzeko eta... Bai, inspiratzeko edo lagunekin asteburu bat edukitzeko edo familiarekin, baina adibidez Paris nire helmuga, gehien gustatzen zaizuna. Horretan koinziditzen dugu biok, ez? Nik uste dut ametsagarria dela, oialak, eta badaude kale batzuk, dendak bebai, jendea, jendearen estiloa, guztia, kafetegi bat, dana, niretzat dana politia da eta dana inspiratzen zait. Jendea esan duzu estiloa, hemen Euskal Herrian zelako estiloa? Badaukago estiloarik? Nik uste dut antzinean izugarrizko estiloa geneukan, baina orain nik uste dut edo nongo estiloa galdu egin dela. Nik uste dut globalizazioarekin, denda berberak daude hemen, Parisen, Bruselas, Estatu Batuetan, edo Madrin edo Bartzelonan. Orduan nik uste dut esentzia hori galdu egin dela. Bai, Zu kaletik joaten zara? Eta? Ez da erraza, pertsona estiloso bat ikustea, ez da bat ere erraza. Adibidez Getxon, amamak super estilosak iruditzen zaizkit. Uste dut, oraindik esentzia hori edukitzen dute, baina bakarrik amama. Ez milenia, ez. Espabilatu beharko dugu orduan. Da esaten duzu hori dela, gaur egun daudelako, hori denda oso handiak, moda asko globalizatu da, eta azkenean prenda oso merkeak erosten duguz, bi aldiz erabili eta ja aspertu egiten gara, eta ja, ze pentsatzen duzu horren aurrean? Triste jartzen zait horrelako erantzunak. Adibidez, nire lagunak armairuetatik ropa limpiezak egiten dutenean, garbiketak egiten dutenean, esaten dute, zaborrezko poltsa handi bat atera dut arropa. Ez nik galdetzen dut, nik garbiketa bat egiten dudanean, ez dut botatzen, bota aldut praka batzuk apurta dauzkadalako edo alkondara bat, baina ez dut botatzen poltsak eta nik uste dut jendea gaur egun arropa asko erosten duela eta gainera bi hilabete pasatzen denean botatzen dute. Edo labadoratik pasa eta ia forma galdu du eta orduan, merke erosten dugu baina garesti egoela ateratzen da, ezta? Merkea erosten duguna, garesti ateratzen da. Hori egia da. Askar aspertzen gara igual, ez da? Super askar. Gaur orain erosten dugun frakak, bihar pentsatzen dugu, modaz pasa direla, edo... Moda orain oso askar doala, Lehen adibidez, nire amonak edo nire amak duela 40 urte erositako abrego bat gaur egun oraindik badauka, eta nik egunen baten erabili nahi nuke, hor dago, asko gustatzen zait, bizi osoko lako, nik beti zaten dut, altxor bat dela. Gaur egun ez daukagu hori, ez? Erosiko dut hau, ez dakitzen balio du, eta hemendik eta, esaten dana fondo de armario bat, orain ez, ez da? Orain ez. Gure amak eta gure amamak bai daukate horrelako jantziak, baina guk eguneroko arropak erosten ditugunean, merkeak dirak ez dute inolako kalitaterik eta bi egunetan zaborran daude. Osa, pizka kontzientziarekin, kontzientziatzen hasi behar gara. Nik uste dut jendea eta gainera jende gutxiko adina, adin gutxiko, gazteak. Bai, gazteak baldatu behar dute bere
kontsumoko forma. Horrela, guretzako eta batez ere gure planetarako, ez du hori horrelako hori egitea ez du laguntzen gure planeta zaintzea edo ondo kalte egitea. Eta zure moduko jendea horretan diharduena eta horretan lan egiten duenari bebai ez dio nik egiten, azkenean. Esaten duzu sudadera bat, pagatu beharkan, 80 euro, ez dakit, erosiko dut 10 euroko bat, eta baina gara ez da. Hori da, nik adibidez sudaderak edo horrelako edo kamisetak prezioa jartzen duzunean, eta zure lagunei galdetzen diozu, jakiteko ia garestiak edo merkeak iruditzen zaie, eta esaten dizute, super garestia, 50 eurorekin, 4 edo 5 sudadera hartzen dute beste denda batean. Baina ez da berdina. Ez da berdina, bertan daukagu arazoa, bertan dago problema. Claro, sudadera horrek ez dauka forma berdina, ez dauka tela ona. Kalitatea eta diseinua bebai, azken finean da, beste mundu bat da. Eta pizkat aldatuz, erropari buruz ari gara, neurri handiko erropak adibidez, ez? Badirudi ja, hasi direla firma gero eta gehiago, egiten neurri handiko erropa, ez? Violeta, hainbat eolako, oraindik asko falta da. Zergatik ez da egiten? Nik adibidez, ezin dut edo non topa erropak, nik joaten azten da batera edo zuen da, ez daukat, azke zuera ezin dut sartu edo, zer pesatzen da, zergatik ez dira egiten, ze jende lodiak, badago, argala lodia, ondia, txikia? Nik uste dut, nire pentsakeraren aldetik, uste dut pertsonak direla eta estilosak izan behar direla, baina nik ikusten dudan problema da preta-porter edo eguneroko jantziak, neurri handiko jantziak diseinatzea eta batez ere produzitzea, nik oso komplikatua ikusten dut. Patroia ezberdina? Patroia ezberdina, neurriak ez dira bat ere ez dira berdinak beste pertsonekin konparatuz, orduan nik uste dut bertan dagoela arazoa, oso komplikatua delako produkzio handiak egitea. Igual ez da izango bai zuek ikasten duzuen horretan, dagoelako hor ez dalako irakasten pertsona lodientzako erropak egiten, zenik adibidez Madriden klaseak ematen ditut asesoria, irudi aholkulari bezala, taila handientzako, ze beraiei ematen dienen klaseak ez diet erakusten taila handiak be mota askotakoak daudela. Eta nik uste dut diseinuan be hori gertatzen dela, igual ez dizuela erakusten benetan patroiak egiten, ez dakit, Bai, izan daiteke, bertan beste arazo bat daukagu, eta nik uste dut bebai sozietatea edo kanoi bati enfokatzen digutela. Kanon batzu daude, eta horrez bazara sartzen, horixe da, bai. Horregin behar da, neurri handikoak apur bat, segun be badaukagu eskubidea. Nire atelierra etortzen bazara, eta zaten ez, nire alaba eskotzen da, edo nire... Edo pieza berezi bat nahi dut eguneroko, edo gabardina bat, edo fraka batzuk, edo alkandar bat, ez dago inolako problema. Egiteko. Nik uste dut jende guztia doktorea joan behar da kaletik. Dano daukagu eskubidea ondo jantzita joateko. Bueno, eta bukatzeko, esan dugu hemen estiloa beti egon dela, orain igual pizka galdu dela, izan lehike, globalizazio batik, baina erreferente oso onak ditugu, eta sobretot, badakit, zein da zure erreferente handiena moda munduan? Cristóbal Valenciaga. Nire bezala. Ez? Zer da Cristóbal Valenciaga? Zoragarria, berezia, eta nik uste dut ez dela egongo munduan bere neurriko diseinatzailerik. Ez da aterako beste. Ez da aterako. Egin zuena eta gainera egiten duena oraindik ametsgarria da. Bai, egia da berak asmatu zituela volumen batzuk eta forma batzuk, orduan ez ziren existitzen eta guretzat orain normalak dira, berak atera zituen. Gainera kalitatea, Getariako museora joten zarenean eta piezak ikusten dituzunean. Hemen diseinatzaile honak dauzkagu, ez da? Bai. Nik uste dut kantera ona dagoela, diseinatzaile handiak, bere enpresak, bere izena daukatena, eta nik uste dut hasten ari garenak, gogor hasi gara, eta
Nik uste dut, badagoela etorkizuna, baina lan askorekin. Badago zerbait falta dana modan? Eta ikusten duzuna, hau falta da, hau nahi dut edo. Zeo zer eskatu nahi duzuna, hemen kamera horrean esateko, begira Ana, nik hau nahi dut edo hau falta da, zerbait, eder? Adibidez, nik uste dut modan dana dagoela egina, baina diseinatzaileak beste forma batez, edo beste ikuspuntu batetik diseinatzen dugu, eta nik hori da berezia egiten duen, berezia egiten duguna. Baina modan dana egina dago, ezin dut eskatu, ezin dut eskatu. Kontzientzia pizka bat, eta gero badago, ezakit nola esan daiteke, politikoak, ezakit nola esaten daiteke, politikoa laguntza ekonomikoak, edo patrozinioak, edo horrelako gauzak bebai guretzat oso garrantzitsuak dira. Azken finean, traba hundiena guretzat ekonomikoa da. Laguntza ekonomikoa edo patrozinio bat, edo horrelako laguntza guretzat, superimportanteak. Zein da zure hurrengo proiektua ikusten duzuna? Hurrengo proiektuak kolekzio berri batean sartuta nago, eta uste dut, oraindik ez daukat itxita, baina Bruselan edo Luxemburgon aurkeztuko dut. Ondo, antxe izango gara, jakite, esango diguzu aber nola doan edo nola ez, zure informatuko dozu, ezta? Sorte hon, oso ondo, nik uste dut etorkizuna handia daukazula, eta horrela jarraitu, Eder. Eskerrik asko. Mila esker. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.